Bueno, hemen dator, determinante eta sistemen azterketako laugarren ariketaren ebazpena. Vale? Ariketa honetan, emoten digute matrize bat, parametrokin, matrize karratu bat, eta eskatzen digute bi gauza. Bata da, kalkulatzea haren parametroa matrize honek ez eukitzeko alderantzizkorik. Eta bigarrena, A-B danean, matrize horren alderantzizkoa kalkulatzea. Posible bada. Posible ez bada, justifikatzea zehaitzik ezin da. Vale? Bueno. Orduan, zein da bete beharreko baldintza matrize batek eukitzeko alderantzizkoa? Bere determinantea desberdin 0 izatea. Beraz, kalkulatzen dugu honen determinantea, kalkulatzen da bat ken A berbi, eta eitzen dugu berdin 0. Torten dau A plus minus bat danean, determinante hau da 0. Determinantea 0 danean, matrizeak ez dauko alderantzizkorik. Orduan, eskatzen digutenez zeintzuk balio izan behar diren A matrizeak ez eukitzeko alderantzizkorik, matrize balio horik izan behar dira A plus minus bat. Vale? Zain du, apur bat, ze batzutan hemen, eskatzen dabe eukitzeko. Bai? Eta normalean egin ditugun ariketetan beti eskatzen denez ez egoteko, egoteko eskatzen danean, erantzuna ez da izan hau bardin hauek, baiz da A desberdin hauek. Vale? Bueno. Eta gero esaten digute, A-B danean, ez denez bat, ez denez minus bat, badakigu badagoela, alderantzizkoa, kalkulatu behar dugu alderantzizko hori. Bueno, lehenengo, determinantea kalkulatzen dugu. Ez dugu ipini behar hemen bat, minus bi, bat, holan, eta kalkulatu berri determinante, baizik eta ordeztuz hemen, A minus biaz, baukago emaitza. Vale? Bat ken lau, minus iru. Esan gogo txartu ordezte hemen, baina da pizkat aurreratzeko denbora. Eta gero, gogoratu formula. Alderantzizkoaren formula dala. A matrizaren adjuntoen matrizearen iraulia, zati haren determinantearen balioa. Vale? Beraz, lehenengo, adjuntoa kalkulatu behar dugu. Adjuntoa kalkulatzen da, elementu bakoitza ordeztuz bere adjuntuaz. Eta adjuntua zein da? Kentzea bere lerroa eta bere zutabea, biak kendu, geratzen da determinante kalkulatu, eta aurretik ipini bidertzen lekuaren zeinua. Kalkutan hau da plus, amengo minus, amen plus, amengo minus, amen plus, amengo minus, amen plus, amengo minus, amen plus. Kasualidades, elementuen zeinuen bardina da, baina normalean ez da zizetan egon behar hemen, holanik, Vale? Lekuak daukon zeinua da, ez elementuek daukatena. Kasualidades koinzitzen dira, baina ez dira beti elementuen zeinua, vale? Ez despista horrekin. Lehenengo lerroa zuek ikusteko zelan itzen da, vale? Hau eta hau kenduta geratzen da, bat, ken, lau, minus iru. Lekua plus denez, minus iru. Minus biren ordez, kenduta hau eta hau geratzen da, minus bi, 0 bat. Oda, minus bi bider bat, minus bi. Ken 0, minus bi. Lekua negatibo denez, gehi bi. Bataren ordez, kendu hau eta hau, eta izango da, minus bi bider lau, lau ken 0, lau, eta lekua plus denez, lau. Eta bardin egiten dira danak. Gero, irauli egiten dugu. Hau da, lehenengo lerroa, lehenengo zutabe idazten dugu, bigarren lerroa, bigarren zutabe, eta hirugarren lerroa, hirugarren zutabe. Eta amaitzeko, zati minusiru egiten dugu. Normalean, sartu beharko genuke minusiru hau zatitzen hemen danetan, vale? Gehienetan albada ipinita simplifikatu itxin badira, eta, sartzen da. Baten edo bitan edo bakarrik albada simplifikatu, onartu itxen dugu, olanek ipintzea, eta amengo ez izan matrize bat, eta matrize bat zati zenbaki bat, vale? Barruan sartuta be, ondo onguza.